Olaz, nik uste orokorrean mundua gaixo hori dagoela. Zu nola ikusten duzu? Nik uste dut euskarientzat garrantzitsua dela lankidetza, krisi global horren parte garelako. Lankidetzaren erronkari heldu behar diogula eta derrigorrezkoa dela elkartasun lanetan jardutea. Jolman, zergatik uste duzu Euskadi solidarioa dela? Hasteko eta behin esango nuke herri bat garelako. Beste herriekiko empatia hori pixkat erraztu egiten du gure nortasunak, ez? Uste dut Euskal lankidetzak badaukala aliantzak sortzeko gaitasun handia. Elkartasun harremanak derrigorrezkoa dira. Esanahiaren hitz osoarekin hartu eman, ez? Parez pare. Harreman horrek eragiten duela elkarrekiko ikaskuntza indartzea, ezta? Garapenerako lankidetzak gabeko mundu bat, mundu gatazkatsu bat, hondamendira dijoan mundu bat. Elkarlanik gabe munduak hartzen ari den tendentzia ez dela ona, ezta? Herri garen heinean eta beste herriak sentitzen ditugun heinean, elkartasuna beti egongo da. Elkartasunezko mundu baten alde dihardugu. Elankidetza, lankidetzarako eta elkartasunerako Euskal Agentzia. Eusko Jaurlaritza.